alabera, soziolinguistikoki. Zergaitik. Idatzi egin zen 14. mendean, eta olerki idatzi egin zuena, deitzen zen Geoffrey O'Dowd. Eta noski, zen nahi zuen, eta ondo kobratu. Zeinek pagatzen zion. Jauntxoa nor zen, anglo-normandarra. Baina hizkuntza zein da hizkuntza hori? Zein? Irlandera. Garai horretako Irlandera. Anglo-normandarra zen, baina olerki egin zuena, idatzi zuen olerkia gai hartako Irlandaraz. Irlandarrak bilakatzen ari ziren. Zein olako zinizismoa. A ver, zer esan du? En anmangal galtelin, gweil dyna bar y heren, gweil dy chino dar chal siwr, en an yr galter. Kan putaran sako olerkian, Irlandaji kamparata kudirela Irlandarak sinagit yn dyrw. Wow! Irlandarak sako olerkian, etial liruns I chasoraino, sakabanatoko dira kampotarak. Osea normandarak. Ikusten alduzue bi aldeko joera hori. Irlanda bilakatzen ari da beste gauza bat. Eta normandarrak ere bai. 100 bat urte, 200 urte, han bizitzen, hasi ziren, Irlandaraz hitz egiten. Eta Irlandako jolasak egiten. Eta horrelako gauzak. Eta Irlandekin ezkontzen. Orduan, Ibernikis ipsis Iberniores. Orduan, galdera da Irlandarrak nortzupera. Baina, beste bat zeuei, ez zitzaien askorik hori gustatzen. Eta horrekatikan, izaten dugu garai hartako nahi baldin boduzue hizkuntz politika. Hau oso importantea da, zer da garai hartako hizkuntz politika. Zein hizkuntza da hori? Bai, da antzineko frantzesa. Irlandan egin zen lege bat, ingelesei Irlandez hitz egitea debekatuz. Bueno, lotzen dira zuen, ez da? A ber, zeinek ondo hitz egiten du antzineko frantzesa bat. Bai, nigongo da batan bat. Ezka euskaldunak zote oso horinak. A ber, batan batek. Iter mordenie abnie que cheskun anglais. Oso fuertia da hori, Oso fuerte. Antzinako frantsesez idatzi da eta ari dira ingelesei buruz. Ezeki, haien buruei buruz. Eta, et soit non parlant anglais, intéressant autrement la manière de nommer juste pour, Irlandera. Et que cheskun anglais la manière dise, si nul anglais entre eurisme rencontre cette ordonnance, artikul ditugu zure landariak eta zuk daukasun guztia. Ce terrain est cisé en les mains sous signe immédiat. Guztia galtzen duzu. Irlandera hitz egiten baduzu, se acabó. Hizkuntz politika. ¿Está? Vale.
hori da, bueno, garai horretan orduan badaukagu hitz maila batzu, eta dauzkagu Irlandako identitatearekin dihoazenak, asko Siobhan, Moira, zuk Siobhan eta Moira eta Sean asko ezagutu zenituen bat fasten, ezta? Ba, izen Irlandarak, ezta? Ez. Mundiga Siobhan, Joan, Moira, ezin Irlandaroa ezin. Ba ez, Margaret. Vale? Kristen? Beste Siomra, oso hitz Irlandara, geda Siomra, hitz oso Irlandara. Siomra. Enseñatko frantsesetik. Irlandarak nortzuk dira. Vale? Eta, daukagu hemen hitz tekniko batzu, ze ondo eraikitzen zituzten gauzak. Arxoe, arkulari, xeminer, kebide, eta zuek zer hitz erabiztizue, kebide edo tximinia. Mera, balkate. Hori beste historio bat dauka, ezta? Bale. Orduan, hitz egingo dugu hizkuntzaztexka. Hizkuntz zeltiar guztiek gutxi gorabehera daukate nola zen hori, paradigma hau, bale? Aditza, subjetua o objektua, bala da. Irlandaraz, galeseraz, gaileraz, bretoieraz, berdin. Hitzak erabat, diferenteak dira, baina ala da. Orduan, Llamain si an car. Gidatu zuen berak, emakumeak, si an car, el coche, vale? Cochea gidatu zuen, vale? Aditza, euskaraz bezala, gaztelaniaz bezala, badago olako bilakaera bat, da ez eta ta, orduan, nola zekuta euskaraz permanentia, egonkorra. Bai, orduan, egoera egonkorra bat, ez paskak da euskalduna berak, da berak, euskalduna da, ez dena ma da persona on berak, berak emakumea, berak gizona, persona ona da persona on berak, ez generatza, ez gerrela emitzik nahiko nuke euskara. Bai, baina zuek, ala bospo, Orduan, daukazue ta, orduan, egonkorra ez dena da zer. Egonkorra ez dena. Aldakorra. Orduan, da aldakorra, ta maira fur, dago miren Otz dago miren otz, baina hain emendikan 20 minututara agian ez. Ta maira fur, ta sied en agolu, daude aiak aian lotan daude. Vale? Brendan ez anamdon, orduan, kadas anam ditch, Sengaldera, orduan, nik nahi dut, zuek erantzutia zalanditzen zerten. Vale? Kada zalanditzen, porik ez anamdonsa. Kada zalanditzen. Gojuri esan erdon.
Goiuri e sarandom. Chodreg e sarandom. Goiuri e sarandom. Cada sarandom dech. Cada sarandom dech. Esa, nagina sakasu, nagina sakasu. Benyat e sarandom. Oh, shondo. Benyat e sarandom. Cada sarandom dech. Yosun sarandom. Yasu e sarandom. Cada sarandom dech. Ike e sarandom. Anmalijo. Cada sarandom. Cada sarandom dech. Edward and Sarandom. Cada sarandom dech. Leire sarandom. Am waigijo. Am waigijo. Gente henta perfat. O shondo. Na. Ia bikan. Vale. Ordun. Bueno, mutasio di guru sitzigim berko. Sadis nice, banyola. Ordun. Bueno, mutasio está ganyola ditzen. Euskaraz eta iten. Edo, bueno, edo ba, ez dakit. Hizkuntz zeltiak guztietan hori ere egiten da. Ordun, da, hitz bat konsonante batekin hasten denean, konsonante hori suabizatzen da. Edo, bueno, nola esaten da, suabizatzen da. Bueno, hitz bat suabizatzen da. Ba, hartu dugu adibide bat, ban, bodi? Esan nahi du, emakume. Baina emakumean esan nahi duzu, esaten da anvan. Ordun, ban, ban. Anvan, van. Entzuten duzu hori, ban, van.